urte ditu eta karrikakoan azta nekazari auzoa da. Zer da nekazari auzoa zu? Eskerrik. Ah, karrika. Zerbitzuak nieneko naiz eta 8 urte ditut. Eta ze esplikatuko diguzu? Garraioa. Dansiusa da garraioa. Da kirolana da pelotan ibiltzeko tokia eta jakin ibiltzeko plaza. Zerrikarriak. Iriak. Parkea? Parke txikiak eta parke handia. Gero beste jartzen du bienota daudela. Eta sozialak eta altzalea. Neurten egietxia do, ez? Baina ezeak dituzte obrak. Ah, Gero hemen dauden argazki batzuk leku interesgarriak dira, pilota zoro, zorrolako zubila, zorrolako tunela eta horiek. Gero festak daude hemen. Abuztuan 15 dira festak, eta gero hemen daude